Epa lagunok ongetorri Lastutzapelen kanalera, ongetorri berriz ere de Prabet joko hirigintza joko honetara Mendebal basatian oinarrituta dagoen jokoa, eta hemen ikusten duzuen nola gauden jendearentzako etxe gehiago egiten, eta beste eguna lortu genuen ja sendagilearen etxea eta mehatze izate batez ere harria sortu ahal izateko, eta horrengo sustu zentratuko garela horretan, eta eur gehiago bilatzen, beraz, ona. Eta saiatu behar gara apur bat dirua aurrezten eta materiala lortzen. Hau, hendaitzikoa. Eta hau nahi duzuen momentuan. Hemen tabloia falta dira, eta hemen ere bai. Pazientziarekin hartuko dugu eta etartan joango gara. Gauzatxoak lortzen horrengoz ez du ezer gehiago eraikiko, esango nuke guztiak etxa daukatela, hori da. Beraz garrantzitsu izango da guretzat momentu. Gero hau, eta gero ja joan gara beste etxeak eraikitzen, eta eta orduro $80 hasten joango gara.
janari zongoa, zura zegoa gaizki. Bueno, hau ez pizkanaka. Ja, hori horrengo ez dugu behar. Bueno, abiadura apur bat. Entzan behar dugu, bi tablo izateko. Hiru dauzkagu eta bi behar ditugu hemen. Eta hemen beharko genituzke 10. Pazientziarekin. Bale, azkena falta zaio bukatu alizateko.
hau heldu da. Diru gehiago erazten ari gara, bale. Etxengatik eta... Eta hor daukagu. Eta hemen ere bai, beraz, oraingoz lasai gaude. Endalau! Ongi. Agian saldu dugun harriagatik izan daiteke. Janariz ez gaude txarto. Hartuko dugu apur bat kaina. Segunda más, bueno, diruera bazten goaz. Gorengoz jongo gara honekin aurrera, diru aurrezteko apur bat, gero agian jarri beharko du nola da joaztu zait hilerria eta bat.
Orduan zergatik bat batean gelditu gara zer gabe. Vale. Ese nolako susto eraman dugun. A ber, itxaron. Horrentxe ostia gertatu da. Onda maika gabikoa. Bai, lasai. Nena izi etxeak eraiki, gero hau eta gero. Horrelako sustorik ez, mesedez. Lori ukatu dute, hobeto. Ai. Hau garrantzitsuagoa da kasu honetan. Batez ere materiala egurrez ez gaude zelgarako, soberan ez daukagulako. Abiadura apur bat handiagoa.
Ai. Bai, bi Arsenal de berdina. Ai, laster beste putzu bat beharko dugu. Negurako ere osagaiak izatea garrantzitsua izango da. Baldin eta bizirik mantendu, baldin bagara. Zortzi... Venga, a ver. Hau lehen da bizi. Zergaitik? Ez dut ulertzen hau. Baina, zer egin dizuet niri erasotzeko. Hala, pikutara.
Hemen erasatu naute doainik gainera. Eskopeta bat daukazu, ez da? A ver. Hostia. Ez benetan. Gertatzen da hemen. Ba, beno lagunak, hemen espero ez genuen eraso baten ondorioz hemen utziko dugu izenekoa, espero gustoko zen zaizule, torrengoan gehiago.